Beasaingo Igartza Jauregia etorkizuneko mugikortasun adimentsu, konektatu eta autonomoa teknologien topaleku ezin hobea izango da uda ikastaroen barnean izango dugun jardunaldian. Jardunaldia irailean 14 izango da eta bere izenburua biharko mugikortasunaren gakoak da. Dagoeneko pairatzen ari garen krisi klimatiko honen aurrean eta etorkizunean sufrituko dugun honetan, ezinbestekoa izango da hirientzat mugikortasun tresna berriak erabiltzen hastea. Hala nola eskaripeko mugikortasuna edo mugikortasuna zerbitzu bezala ezagutzen ditugun teknologiak. Bi helburu nagusirekin, alde batetik ahalik eta azkarren berotegi efektuko gasak murriztea, eta bestetik, eta horrekin oso lotuta dagoen, garraio publikoaren eraginkortasuna hobetzea. Batez ere, ibilgailu pribatuarekiko benetan lehiakor izan dadin. Teknologiaz gain, hiriek ere espazio publikoaren, hau da gure plaza eta kaleen birmoldaketa bati aurre egin beharko diote, mugikortasun eredu berriei aukera emateko, eta azken finean mugikortasun aktiboa sustatzeko. Hau da, oinezko mugikortasuna eta bizikletan bidezko mugikortasuna. Izan ere, hauek dira lehenetsi behar ditugu mugikortasun motak. Baina teknologia eta espazio publikoan moldaketa ez dira nahikoa izango, bai? Hortaz gain ezinbesteko izango da herritarren sentsibilizazioa eta batez ere ohitura aldaketa bat, ibilgailu pribatu alde batera utzi eta ahal dugun heinean oinezko mugikortasuna edo bizikleta hartzeko, ez? Guzti hau esan da, kurso honetan hiri diseinu jasangarrian eta mugikortasun adimentsuan erreferente diren profesional eta erakundeak izango ditugu. Hala nola Renfe, CEIT, Tecnalia, Bastekam eta Madrilgo Unibertsitate Politeknikoa. Gainera, goizeko uda ikastaroak arratsalden jarraipen bat izango du jardunaldi ireki batekin, 15 minutuko hiria izenekoa. Jardunaldi honetan, tailer teoriko praktiko bat ospatuko dugu herritarren artean etorkizuneko hiriek eduki behar dituzten ezaugarriak definitzen saiatzeko. Nola egin diezaiekete gure hiriek erronka guzti hauei aurre sufritzen ari garen krisi klimatiko eta krisi energetikoaren aurrean? Ze tresna dituzte herri txikiek eta landa auzoek? Ze paper jokatu behar du lurralde antolakuntzak, digitalizazioak edota herritarrek guzti honetan? Beasaingo Igartza Jauregian ospatuko dugun uda ikastaro eta jardunaldi ireki honetan aukera oso ona izango dugu galdera hauei eta beste batzuei erantzuten saiatzeko eta etorkizuneko hiri eta mugikortasunen ezaugarriak marrazten saiatzeko.